Ni Andoni izan naiz, 16 urte azkat, Hernaniarra, bat 70 neurtzet, 71 kilo, eta patroi lanetan ibiltzen naiz. Ni orain laugarren DBH bukatuta batxilerrik ikasten hasiko naiz, batxilerrako lehenengo urtea hasiko dut turnietan. Ontxe bukatu dut DBH eta zientifiko teknologikoa egiteko asmoa dut. Ni Hernaniarra naiz, baina ia Aran ondokoa, eta ura egia esan beldur pixkaten bateiz, baina hasi izan arraunen probatu zuen, gustatu eta nire probatzeko eta probatu ingenuen bat, eta hemen txago da bendik, engatxauta. Donostiarran etzat, oin dela urte atzuk hasi izan proiektu omen da, eta gu Hernanitik etorri gara beste lagun bat tani, klub txiki batetik eta atiak irikizkiun kluba da, eta gorako biden daun proiektu bat, eta esperantzakin, danon artean Donostiko trainerua gora xio uzteko. Donostiarra aurrea!